Gaurkoan txalakari. Apa, Patxo Telleria naiz, historio kontalaria. Aktore, idazle, zuzendari, historio kontalaria, orokorrean, komikilaria. Izenak berak esaten duen bezala, bi pertsonak osaturiko taldea, Mikel Martinezek eta biok. Oso testuetan oinarritutako antzerkia eginez, modu formato malguan, esango nuke, orain Vitoria Jaian gaude, baina datorren astean gaztetxe edo kulturetxe batean egon gintezke modu berean. Euskararekin divertitzen gara eta jolasten du euskararekin, eta urteen poderioz, horrelako kaligrafia txiki bat, estilo propio bat edo eskuratu duguna, nik uste dut. Jenteak produktu honak eskatzen ditu eta behar ditu, eta produktu hon bat ematen ez zaionean ez da ase geratzen, ez? Eta ez da erreza produktu honak egiten asmatzen. Publikoa gero eta helduagoa da, igual duela 30 urte gu hasi ginenean, euskaraz, batez ere euskaraz eskaintzen zen ia edo zer ondo ikusita zegoen, azken finean, euskara egitearekin bakarria nahikoa zen, ez? Gaur egun etapa hori zorionez gaindituta dago, eta jendeak eskatzen du kalitatea edo zertan, edo zein arte produktuetan. Honelako sari batek, desde luego, bultzada ematen du, sariak sona dauka, eta gainera, ez da, egon daitezke beste sari batzuk pixka bat loteria direnak, edo, nik uste dut kasu honetan, hemen, zeo zer esan nahi du jende jakin batzuei, eta jende izanguratsuari gustatu zaiola, eta hirian bertan, harrera ona izan duela ikuskizunak, eta hori seinale handia da. Azken finean Donostia, erreferente bat da, ez da bakarra, baina referente importante bat da euskal kulturan. Ez dokinun egiten ditugun lanak ezin dira itzuli, azken finean euskararekin jolasten dugulako. Hau da, Lingona Bajorun eta aurrekoak euskaraz eta mol, euskaraz sencillo manifiesto, Larroiz eta ikuskizun horiek ezin dira itzuli, berez. Orain esate baterako, taldean, Arriagan estrenatu dugun Pankreas izeneko antzeslanak, bertsoz idazita dago, eta, euskaraz estrenatu dugu, baina datorren urtean gaztelaniaz eskainiko da. Ez dugu guk antzestuko, oso zaila da hizkuntza bietan horrelako lan bat aurkeztea, baina, beste hizkuntzetan eta gaztelaniaz ere idazten dut, eta idazten jarraituko dut. Gertatzena da, hain zuzen ere ez dokiruko produktuak, ezin dira itzuli, nahiko bagenu ere, duela 15 urte idatzi nuen antzeslan bat, kontrako arazoa zeukana, Torito Bravo zen, bizezen eta zezenei buruzko erreferentzia asko zeuden, eta gaztelaniaz bakarrik eman nuen, ikusten nuelako, itzultzeak galera izango zara, ez zuela merezi itzultzeak. Dena egiteko, iaia. Orduan hori, alde batetik sortzaileentzako erronka bada, esate baterako guk bypass aurrekoan bypass egin genuen Aitor Mazok eta biok, eta, nik esango nuke, lehenengo komedia hiritarra zela, ez? Komediak egin dira, baina, nik esango nuke, lehenengo komedia hiritarra, ez? Azken finean, iaia egiten den guztia aurrera pausua da, ez? Orduan, alde horretatik errepikatzeko bildur gutxi, eta nik esango nuke publikoak badaukalako nolabaiteko sintonia bat. Hau da, euskara izateak berak ere publikoarentzat bada balio bat. Patxo, zelan ikusten duzu euskal antzerkiaren egoera gaur egun? Euskal antzerkiaren egoera hain da galdera zabala, gogoratzen naiz, beti gogoratzen naiz,
diplomatiko britaniar batek eman zuen erantzun batekin, bera enbaixadore ibili zen Frantzian eta bueltan galdetu zuten zer iritzia zeukan frantsesei buruz, eta berak erantzun zuen ezin zuela erantzun ez zituelako frantses guztiak ezagutzen. Orduan nik esango nuke ezin dut erantzun ni basoaren barruan nago. Ez naiz gauza basoa nolakoa den azaltzeko, ni barruan nago. Eta nire impresioak eta barruan gauden hori impresioak beti subjetiboak dira. Nik uste dut galdera hori erantzun behar dutenak, numeroak erabiltzen dituztenak, ikusle kopuruak, emanaldi estreno kopuruak, eta hau da, baina gu ez gara horretara dedikatzen. Zerk bultzatzen zaitu oraindik pilpilean egotera eta zerk baten dizu indarra aurrera jarraitzeko etorkizunean.